Atzean dagoen erretratua da Cristina Brunetti Gayoso de los Cobos dukesaren pintura bat, jatorrizko pintura bat. Bera izan zen Mandasko dukesa eta Fermín de la Salle Colladoren emaztea. Bera zen aristokrata, gaina titulo nobiliario asko zeuzkan, baina bera donostiarra sentitzen zen eta Kristineanea finka eta Kristineanea jauregia berak agindutako sortu intzan eta gero hiriari oparitu intzan. Jaiotzez bera Madriden jaio zen, baina bere familia aita usteet frantsesa zala. De hecho, berazekan ospea bonapartista edo Napoleon Bonapartaren aldekoa zala, eta bere emaztea ustut alemana edo austriaka zala. Orduan, hor elkartzen zian, garai hartan mende hauetan elkartzen zian, titulo nobilia asko, bi hautatik, baina bera jaiointzan Madriden, zeren bera eta enbaixadorea zan Madrilen. Fermín de la Salle Collado, donostiko politikari bat, baina ere zan neko diruduna. Azkenean, bere aita izan zan Donostiko alkatea, bera ere izan zan hirigintza promotorea, Pasaiantxo adibidez berak saneatu eta hirigintza prestentu intzun, orduan bazekan botere politikoa eta botere ekonomikoa. Eta pixkanaka juntzen iotzen ere nonbait diplomazian, eta bere izan zan bere garaian Parisen enbaxadorea, izan zan ere Espainiako ministro batzordeen presidentea, eta ere izan zan ministro plenipotenciario Londresen. Kristineanea Fundazioan, naiz eta ingurumen aldean edo esparruan lan egin, sakonki, aspalditik pentsatu dugu Kristinaren figura eta memoria nunbait berreskuratu bergenula eta jendeari kontatu bergeniola. Horretikan sortu genuen bere momentuan busto bat eta jarri genuen bere senarraren estatuari begira, nunbait halako elkarrizketa mutuen artean begiradakinez hitz egiten dute, beraiek dirudinez oso maiteminduta zian. Gero erakusketa bat montatu genuen, kontatzeko Kristineanearen parkearen sorrera nolabait, eta bide batez zein zan Kristina famatu hau, ez zan Maria Kristina erregina, baizik eta beste personalitate bat. Argitarapen bat ere, atera genuen kontatzen, ez sakonegi, baina bai neko datuekin zein izan zan, eta bere kontestu historikoan, esparru historikoan kokatzen, eta orain pentsatu dugu, hoberena izala, Kristina berpistea nolabait, eta berak kontatzea bere bizitzapen ezberdina, bere pasadizoak, zein zan, nondikan zetorren, eta nola intzun, eta zerretik intzun Kristineanea parkea. Berak nonbait eragina handia izan zuen bere senarraren funtzionamenduan edo karrera politikoan eta diplomatikoan, berak ere intzitun bere gauzak, azken karlistadan adibidez bera espia moduan jokatu intzun, baina nahi genuen izan zen hori egin. Eta bisita antzestu hauekin nahi deguna da nunbait jendeari kontatzea zen izan zen, nolakoa zen garai hortako 1905 nolako zen Donostia, eta Kristinaren bizitza, Ferminen aldamenean, ez? Orduan, hasi gea bisitak programatzen, bisita doakoak dira, eta oso zabalak nahi duen etortzeko, bai gaztelaniaz, bai euskeraz, eta ikusita ze harrera hartu duen, erabaki dugu saio gehiago egitea, ez? Bizitantzestuen programa, printzipioz, hilaren azken hilabetea izango da betirako, hori da asmoa, beti egongo da bi aukera hori ikusteko, edo parte hartzeko, beto esan da, porque interaktiboa da nolabait, puntu hori badaka, baina ikusita ze arrakasta izan duen, oain maiatzan eta ekainan irekiko dugu larun batean. Hortikan aurrera, azken larun bat, hau da, hilaren azken larun batean. Jungo gehi ikusten eta jendeak eskatzen baldin badu, jungo jartzen bai larun batean, bai igandean. Baina printzipioz fijo, bai ala bai egongo da betirako, ez ustekoa ez badago, hilaren azken igandea, hori da helburua. Eta jungo geha, 3 hilabetero, zabaltzen eta anuntziatzen. Ez dugu irekiko dana, baizik eta erreserba hartzeko 3 hilabetero irekiko dugu. Lehendabiziko erreserbatan 3 igande hauetan ja beteta dago, eta hori irekiko dugu aste honetan larun bata ere. Izena eman dutenak dia batez ere Donostiko jendea eta ingurumenekoa. Pasaitarrak edo errenderikoak edo, baina batez ere Donostiko jendea. Nunbait hemen gehiago zabaldu da. Baina ideia da pixkanaka hemendikan pasatzen da jende guztiari aukera hori ematea. Bisita berezia dira, dukesarekin etortzen
sartzen dianak dukesarekin topatzen dira justu jauregiaren sarreran, atarian, eta hortikan aurrera dukesak gonbit egiten die nonbait parketik paseito bat emateko. Pase hortan kontatzen du bere bizipen ezberdinak, kontatzen du ere bera oso botanikazalea da, eta kontatzen ditu arbolak, ze arbola daude, eta paseizo batzuk, eta kontatzen du ere datu historiko batzuk, baina batez ere berak bizitakoak. Orduan juten dira bizitariak paseito bat ematen, gora jotzen dira, gero behian, gero urmalean, hau da, putzuan ikusten dituzte handauden animaliak, eta bukatzen dute atzetikan ikusten sukaldea oila zana. Orduan, pixkat zirkularra da, eta bukatzen da berriro hemen jauregiaren hasieran edo harreran.